Mil esker etorririk denei, eta beraz mil esker etorri diren ordezkari ezberdinei. Beraz gaurko prentsaurreko hau pixkat berezia da, hain zuzen etortzen baitira, beraz frantses estatuko gutiengo nazionalitateko hainbat ordezkari. Gure tiran prentsaurreko horren emaiteko, eta asteburuan beraz hemen dira, gaur eta bihar, topaketa internazionalistak antolatu ditugulako, eta bihar beraz bada mobilizazioa Baionan. Beraz, prentsaurreko hau ere egin dugu deialdia zabaltzeko biharko euskaltzalei mobilizaziorat hurbiltzeko, eta datoren astean beraz auzia izanen da Baionan, datoren ostegunean, euskarazteko 4 militanteren aurka. Orduan, hortik pixkat da eta ekintza guzti horien abiapundua, da hain zuzen ostegunean Euskal Herrian Euskaraz mugimenduko 4 eta kide epaituak izan dira Baionan, joan irailean beraz, departamentuaren egoitzan, Euskaraz bizi nahi dugu lema idazteagatik, eta azken hilabeteetan hainbat auzi gertatu dira Ipar Euskal Herrian, gai ezberdinetan, espekulazioaren gaiaren inguruan, edo migratuak laguntzeagatik, edo Euskararen gaiaren inguruan, eta aldi guziz, hainbat auzi peratuk eskatu dute Euskaraz deklaratzeko eta posibilitatea, edo adierazi dute Euskaraz deklaratu nahi zutela, eta debekatu izan zaie beraz Euskaraz deklaratzea, eta datoren ostegunean berriz ere eta iketan main gainean ezarriko dugu Euskaraz deklaratzeko dugune asmoa, eta ez dugula onartzen ukatzea gure oinarrizko eskubide hori. Orduan, alde batetik, ekintza hori Baionan egin ginuen salatzeko Frantziar estatuak nola gure hizkuntzak gutiengo egoera batean ezarri ondoren, nola gaur egun ez duela bat ere erantzuten gure hizkuntzen beharrei, eta ekartzen dituzten ekarpen ekonomikoak oso eskasak direla. Hori salatzeko egin ginuen, eta baita ere, azkenean frantses estatuko agintariek bigarren mailako herritar bezala tratatzen gaituztela gure hizkuntza autoktonoetan bizi nahi dugunak. Beraz, mobilizatzerat deitzen dugu biharko, eta dei hori gaur egiten dugu beste gutiengo nazionalen hainbat ordezkarirekin. Beraz, dei zabal bat egiten dugu biharko mobilizazioan eta parte hartzeko euskaltzalei, eta azpimarratu nahi dugu hemen egin dugula deklarazio adierazpen amankomun bat, orain euskaraz irakurriko dudana, eta bakoitzak bere hizkuntzan irakurriko duen. Orduan, hau da egiten dugune adierazpena. Frantses konstituzioaren izenean, epaitegietan, bretoieraz, galoeraz, euskaraz, katalanez, korsikeraz, oksitanieraz deklaratzea, debekatzea bidegabekeria da. Ez baita inoaz ere zilegizkoa frantses estatuko lurralde baten jatorrizko hizkuntzan epaitegietan deklaratzea norbaiti debekatzea. Hitz egiten ditugun hizkuntzak garenez, garena izatea debekatzea delako. Gure duintasuna zapaltzea delako. Bigarren mailako herritar egiten gaituelako. Eta jatorrizko hizkuntzak beste batzuk diren lurraldeetan frantsesez bizi nahi dutenak pribilegiatzen dituelako. Frantses estatuko agintariek gutxitutako jatorrizko hizkuntzen hiztunentzat ez da hizkuntza justiziarik. Zeren justizia, giza duintasuna errespetatzea da, eta pertsona guziak berdintasunez tratatzea da. Hizkuntza joan, frantses konstituzioa bidegabea, zapaltzailea eta linguizida da. Jatorrizko hizkuntzetan, auzitegietan deklaratzeko dugun zilegizko eskubidea errespetatzea eskatzen dugu. Orokorkiago, gure lurraldeetan, jatorrizko hizkuntzetan bizitzeko dugun zilegizko eskubidea errespetatzea eskatzen dugu, frantses hiztunak Parisen frantsesez bizi daitezkeen bezala. Eta hitza emaiten diet, lagun detainarrei, adierazpena egin dezaten bere hizkuntza. Difen hau, arbonrez, jalkont euskarek, bressonek, galauek, katalanek, korsek, nokitanek, lezuban azon direzder. Agureo. Zeo direizpen da ben difen uz unan benak komz dirak al lezuban,
en yez en vroat eus an tiriad merret gant ar stalgad. Ez on par Jesu a gantzamp, a dreze et tifener ouzimp beza ar pez ezamp. Ez eo breset on briegez evelze. Evez graet ouzimp, dreze, evel pa befem keodedorien a Elric. E prienteka kemenze a re a felveo beva e galek e tiriadou ma zeo ar Jesu en vroat real. Neuskez a justit chezel, evit a re a gantz ar Jesu en roat, hag a zo mino brelaet gant bremou ar stach hal. Ar justiz e gwirionez a zo douja da enorm abden, a goben ouz an ol dud en evelen doare. Wartachen a Jesu e zo direit, plus a Jez lazer ar gondrez hal. Goulenn a reon bronz ma vo doujet d'or gwir reiz da c'hallokomz e Jesu en vroat dirak a lezuba. En un doare olekor e c'houlenn an bronz ma vo doujet d'on gwir reiz da c'hallot beva e Jesu en vroat pepini en e diriad. Evel marel a ralegerien beva e galek e paris. Michel, Donc j'adore. katalanare eman digu hitza, akopsik erazen. Impedi a nome de a Costituzione francese di esprimersi in lingua corsa, basca, britona, gala, catalana, occitana, nei tribunali è un'ingiustizia. Infatti, un nemico legittimo di interdisce a calticia di esprimersi in lingua sua davanti ai tribunali dello Stato francese. Se è una lingua che non parliamo, ci impedisce di dessa ciò che non siamo e calcigata la nostra dignità. Siamo trattati come cittadini di seconda categoria e fatta pro di tutti quelli che vogliono in campagna in lingua francese, in silog, dove le lingue paesane sono altre. Non c'è giustizia linguistica per i locutori di lingue minorizzate dai poteri pubblici. Dove avere la giustizia, rispettare la dignità umana e trattare ognuno di stessa maniera. È ingiusta e oppressiva la Costituzione e prova di tumbare i nostri libri. Vogliamo il rispetto di un nostro diritto legittimo di poter esprimerci in lingua nostra nei tribunali, ma vogliamo soprattutto il rispetto di un nostro diritto legittimo di poter campare in lingua nostra in nostri luoghi, come i francofoni campano in francese o in Parigi. Défendre en nom de la Constitution française de déclarer en langue basque, bretonne, gallo, catalan, corse ou occitan devant os tribunals que é justiça. En effet, que é absolutamente ilegítimo de defender qualquer de declarar devant os tribunals en sua língua autochtone du território de l'État français. Comme les langues que parlons, comme donc s'interdit d'estar soquem. La nostra dignitat que é tal trepejada, que é tal tractats como cidadãos de segunda categoria. Acordo que privilegia os que volem viver em língua francesa dentro dos territórios onde as línguas autóctonas são altas. Não há pas nada justiça linguística entre as locutoras e locutores das línguas autóctonas minorizadas pelos dirigentes do Estado francês. A justiça que consiste, em efeito, a respeitar a dignidade humana e a tratar de viagem igualitária todas as pessoas. Sur a questão linguística, a Constituição francesa que é injusta, opressiva e linguicida, que exige o respeito do nosso direito legítimo a poder declarar em línguas autóctonas devant a justiça. Mas, generalmente, que exige o respeito do nosso direito legítimo a poder viver em línguas autóctonas nos nossos territórios respectivos, exatamente como os francofones e podem viver em francês a Paris. Prohibir en nom de la Constitució francesa de declarar en llengua basca, bretona, catalana, gallo, corsa, occità en els tribunals és una injustícia. En efecte, és absolutament il·legítim de prohibir a qualcus de declarar en els tribunals en la llengua autòctona d'un territori de l'estat francès. Sem les llengües que parlem. No es prohibiu, doncs, de ser qui sem. La nostra dignitat és així, trepitjada. Sem d'aquest fet, tractats com a ciutadans de segona categoria.
Aquest fet dona privilegis a aquells que volen viure en llengua francesa en els territoris on les llengües autòctones són altres. No hi ha la justícia lingüística per les locutores i locutors de llengües autòctones minoritzades pels dirigents de l'estat francès. La justícia consisteix, en efecte, a respectar la dignitat humana i a tractar de manera igualitària totes les persones. Sobre la qüestió lingüística, la Constitució francesa és injusta, opressiva i lingüicida. Exigim respecte del nostre dret legítim a poder declarar en llengües autòctones als tribunals. Més generalment, exigim respecte del nostre dret legítim a poder viure en llengües autòctones als nostres territoris respectius, exactament com els francòfons podem viure en francès a París. Indépendance, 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 indépendance.